Lansarean lanataria euskarazko lanatari bat da eta bai euskarari elkarteak kudeatzen du. Bertan, enpresek lan eskaintzak argitaratu eta hautagaiak bila ditzakete. Lan bila dabiltzanek aldiz, enpresek argitaratutako lan eskaintza horietan izena eman dezakete. Baita kurrikulum bat hutsetik sortu, kurrikuluma bertara igo, eta lan eskaintza publikoan materiala, galdetegiak eta azterketa ofizialak igo, editatu, online egin eta deskargatu ahal izango dituzue. Horretarako, hautagaia naiz, botoian klik egin eta zuen kontua sortu beharko duzue. Dagoeneko kontu bat baldin baduzue, saioa hasin, e-posta, pasahitza eta saioa hasi botoiari klik eman. Behin saioa hasita, zure datuak sartzeko aukera izango duzu nire datuak atalean. Bestetik, kurrikulum bat hutsetik sortzeko aukera izango duzu bertan, edo zure kurrikuluma bertara igotzeko aukera. Kurrikulum bat hutsetik sortu nahi baduzu, CV kudeaketari eman. Eta bertan, dagoeneko sortua dituzuen kurrikulumak editatu, ezabatu eta PDF formatuan deskargatu ahal izango dituzue. CV berri bat sortu nahi baldin baduzu, CV berria sortu botoiari klik egin. Eta bertan, pausoz pauso eramango zaitu sistema kurrikulum bat sortzera. Lehenengo pausoa, dokumentuari izena jartzea da. Eta ondoren, zure kurrikulumak izatea nahi duzun formato aukeratu beharko duzu. Bigarren atal honetan, lan esperientzia sartzeko unea da. Bertan, lan esperientzia berri bat sar dezakezu edota dagoeneko aurretik sartu duzuna aukeratu. Datuak bete ondoren, gorde botoiari eman. Behin lan esperientzia aukeratuta, hurrengoa botoiari eman eta formazio ikasketak sartzeko unea izango da. Hemen, aurreko pausoan bezalaxe, dagoeneko sartua dituzuen ikasketak aukeratu ahal izango dituzue edota berriak sartu, formazio ikasketa berria botoian. Behin hori eginda, aukeratu ikasketak eta hurrengoa botoiari sakatu. Laugarren atal honetan, zuen interesak aukeratu ahal izango dituzue. Baita, interes berriak sartu ere bai. Hurrengoa botoiari sakatu eta gaitasunakin hasiko gara. Bertan, zure gaitasunak sar ditzakezu edota dagoeneko sartua dituzunak aukeratu. Hurrengoa botoiari eman eta hizkuntzen arloan sartuko gara. Bertan, dakizkizun hizkuntzak, mailak eta informazio gehigarria sar ditzakezu. Hori egindakoan, 7. atalean gidabaimenaren atalean sartuko ginateke. Bertan duzun gidabaimen aukera, txertatu edo aukeratu ahal izango duzu. Hurrengoa botoiari eman eta azken pausoan sartuko gara. 8. atal honetan datu orokorrak ikusiko dituzu. Hau da, aurreko 7 pausoetan sartu dituzun datuak. Behin hauek ikusita, zure kurrikulum eredu honetan agertzea nahi duzun datuak aukeratu edo editatu ahal izango dituzu. Behin hauek aukeratuta, gorde botoiari eman. Modu honetan, zure kurrikuluma editatu eta gordeta geldituko da. PDF formatuan deskargatu edo inprima dezakezu. Aldiz, dagoeneko egina duzun kurrikulum bat sartu nahi baduzu Lansareanen sisteman, CV fitxategia klik egin eta bertan igo ahal izango duzu zure fitxategia. Baita, igo duzun fitxategi hori ezabatu ere bai. Sortutako kurrikulumak izan dituen bisitak ikusteko, CV online ikustaldiak atalean klik egin eta bertan izango dituzu datuak.